Pelikula aukeratu eta argazki kamera barruan sartu eta gero, kalitatezko argazki bat egiteko, esposizio denbora kalkulatu behar dugu. Horretarako, fotometroa erabiliko dugu. Zer da baina fotometroa? Zertarako balio du? Fotometroa ez zena edo pertsonaia baten ganaino iristen den argi kantitatea neurtzen lagunduko digun lanabes elektronikoa da. Fotometroak eramangarriak edo argazki kamera barrukoak izan daitezke. Denek zeregin bera izaten dute. Ez zena edo pertsona jaren ganaino iristen den argi kantitatea neurtzea. Fotometro eramangarriek abantalla batzuk dauzkate besteek ez dauzkatenak. Izan ere, edo zein argazki kamerarentzat balio dute, eta gainera asko zere erosoagoak dira, Ezenaren edo pertsonaiaren edo zein guneraino iristen den argi kantitatea neurtzeko aukera ematen baitute. Lehenago esan dugun bezala, pelikula argazki kameraren barruan kokatu ondoren, gure gustuko argazkia lortzeko zenbat denborako esposizioa beharko dugun erabaki behar dugun. Lehenengo, fotometroari, argazki kameran jarritako pelikularen sentikortasuna zein den esango diogu. Jarraian, fotometroaren zelula sentikorra, eszenarantz edo pertsonaiaaren ganantz zuzenduko dugu. Horratza askatuko duen giltza sakatu eta kanpoaldeko ustaiari eraginez, horratza erdiraino eramango dugu. Hori egin da, mailaketako zenbakiak irakurriko ditugu. Esposizio denbora egokia fotometroaren kalkulagailuak ematen du. Kalkulagailuak bere lana egiteko obturadorearen lastertasuna eta diafragmaren irekiera hartzen ditu kontuan. Reflex kamerek TTL erako fotometroa izaten dute. TTL horrek argi kantitatearen neurketa objektiboaren bitartez egiten dela baino ez du esan nahi. Hau da, zelula sentikorra kamera barruan dagoela eta objektiboan barna sartzen den argia neurtzea ahalbidetzen duela. Neurtzeko modu hau oso zehatza da, bai diafragmaren irekiera aldaketak bai objektiboaren aurrean jar daitezkeen argi iragazle edo ta bestelako elementuak kontuan izaten dituelako. Gainera, era honetako fotometroa, diafragmaren irekiera eta obturadorearen lastertasuna gobernatzen duten agintei loturik egonoi da. Argazki kamera modu automatikoan ibildadin ahalbidetzeko. Baina nola da edo nola erabili behar da argazki kamera barruko fotometroa? urratsez urratx azalduko dizuet. Pelikula argazki kamera barruan kokatu eta gero, kameraren fotometroari pelikularen sentikortasuna zein den esango diogu. Ondoren, lastertasun jakin batez lan egin nahi badugu, lastertasun hori finkatuko dugu. Bukatzeko, atera nahi dugu nirudia fokatu, guztuko kuadroa erabaki eta diafragmaren ustaia igitu bizorean esposizio egokia agertu arte. Hori egin da, kliska egiteko prest daukagu gure argazki kamera. Ikus ere muaren sakontasuna areagotu nahi badugu, diafragma ahalik eta gehien itxiko dugu. Hori egin da, atera nahi dugun irudia fokatu, guztuko kuadroa erabaki, diafragmaren ustaia igitu, bizorean esposizio egokia agertu arte, eta kliska egingo dugu. Ikusi duzuen bezala, fotometroaren zeregin nagusia, argazkian atera nahi dugun ezzenaren argia neurtzea da. Fotometro mota honek ez denak pertsonaiak edo objektuak islatzen duten argi kantitatea neurtzen du. Berarekin, ez zenatoki batera edo ez zenatokiko gune batera iristen den argi kantitatea neur dezakegu. Neurketa hauek argazki kamerari bizkarra emanez eta fotometroaren zelula sentikorra ez zenatokirantz pertsonaiaren ganantz edo objekturantz zuzenduz egiten dira. Guneko fotometroa, finean, teleobjektibo bati loturik dagoen eta argi islatua neurtzen duen fotometroa da. Horrela, ezzenako edo pertsonaiaren gune txiki txiki batek islatzen duen argi kantitatea neur daiteke. Neurketa argazki kamerari bizkarra emanez eta teleobjektiboaz ezzenako edo pertsonaiaren gunerik garrantzitsuena aukeratuz egin behar da. Teleobjektiboa eta barruko fotometroa dauzkan argazki kamera ere erabil daiteke guneko fotometro gisa. Horretarako neurtu nahi dugun gunea teleobjektiboa kuadratu ondoren, fotometroak ematen dizkigun neurriak idatzi baino ez dugu egin behar. Argazkia egiteko jaso ditugun neurrien batazbestekoa erabil dezakegu edo gogokoago badugu, ezzenaren alde bateko neurri ez baliatuz, alde hori nabarmendu. Fotometro mota honek ezenara objektura edo pertsonaiaren gana doan argi kantitatea neurtzen du. argi kantitate hori neurtzeko, pertsonaiaren edo objektuaren ondoan jarriko gara eta fotometroaren zelula sentikorra kamerarantz zuzenduko. Argi erasotzailea neurtzen duen fotometroak profesionalen artean gehien erabiltzen direnak dira. Dekoratura iristen den argia neurtzen baitute, argazkian hartu nahi diren objektu eta gainazalek islatzen dutena saiestuz. Argazki baten esposizio denbora zuzenaz mintzatzea erabat erlatiboa da. Argazkiaren bidez, ahalik eta informazio eta definizio gehien eskainiko duen irudia lortu nahi baita. Ikusleak esan nahi duguna ulerdezan. Horregatik, argazkia egin aurretik, atera nahi dugun alderik garrantzitsuena edo beste guztien gainetik nabarmendu nahi duguna zein den erabaki behar dugu. Beraz, esan dezakegu, gai bakoitzak eta ideia bakoitzak bere esposizio denbora daukala. Batzuetan, argazkian atera nahi dugun gaiak edo eszenatokiko argiak berak, bide okerretik eraman gaitzake esposizio denbora irakurtzerakoan. Ikus ditzagun adibide batzuk. Argazkian atera nahi dugunak alde oso ilunak eta oso argiak dauzkanean, kontraste handiko bi alde, alegia, itxurazko argazkia egiteko bi neurketa egingo ditugu. Batetik alde ilunena neurtuko dugu eta bestetik alde argiena. Ondoren bi emaitzen batazbestekoa egingo dugu eta emaitza horixe izango da argazki kamerari ezarriko dioguna. Demagun pertsona baten argazkia egin nahi dugula, atzealde argi handi baten aurrean kokaturik. Ez zenaren argia neurtzen badugu, atzealdea erruz nabarmenduko da pertsonaiaren ondoan, eta azken hau ilun geratuko da, zehaztasunik gabe. Atzealdea iluna bada berriz, baliteke pertsonaia zuri agertzea. Atzealdeak pertsonaia menderatuko baitu. bi kasuetan soluzioa bera da. Beti bezala, lehenengo guretzat zein den garrantzitsuena erabakiko dugu. Argazki honetan argi dago pertsonaia dela elementurik garrantzitsuena. Gerraian, pertsonaiaren aurpegiko argia neurtuko dugu eta neurri horixe izango da argazki kamerari ezarriko dioguna. antzeko zerbait gertatuko zaigu paisaia bat zeru eta guztia atera nahi dugunean. Zeruak argazkiaren alde handi bat betetzen duenean, litekeena da bere argitasunak argazkia era bat menderatzea eta lurra ilun ilun geratzea. Bi aldeetako argi kantitateen batazbestekoa egin eta emaitza argazki kamerari ezartzea komeni da argazki itxurosoa ateratzeko. alderantziz ere gauza bera gertaliteke. Alegia, lurrak argazkiaren eremugeiena betetzen badu, zeru aldea erreta agerdakiguke, beraz, lehen bezala bi neurrien batazbestekoa egin eta emaitza hori ezarriko diogu argazki kamerari. eskutuko toki batetik akziozko argazkia egin nahi dugunean, ziur aski zailtasunak izango ditugu argian eurtzeko. Horren soluzioa oso erraza da. Gure eskura datorren argian eurtu eta neurri horixe ezarri argazki kamerari.